Alde batetik azpimarratzea, metodologia kuantitatibo erabili dugu ikerketak datu pilo bat eskaintzen ditulako, eta horietako datu asko ke zeuden, eskutuan zeuden, eta orduan gu sortu ditugu, eta hori ekarpena interesgarri iruditzen zaigu, eta metodologia kualitatibo alde batetik Izaskunek aipatutako elkarrizketak, eta gero talde txikiak ere egin dira. Eta bueno, batez ere nik azpimarratu nahi dutela da ikerketa egiteko emakume askorekin hitz egin dugula, bueno, egia esan bentsuk hitz egin du guztiekin, eta guretzak horregatik soilik emaitza oso interesgarria da. Ez emakume hoiek konpartitutako ilusioak, gogoak, energiak, baina baita ere beldurrak eta kezkak jaso ditugu eta saiatu gara lanaren zehar islatzen.